Bai, ni nire bizitza oso ondo dago, eta zu? Pues bueno, nik ez hain ondo, pues bueno, dena txarto. Bueno, poltsu fabrika bat lanean egiten ari naiz, oso gaizki, baldintza sozapetan, zeren oso gutxi ordaintzen didate, oso ezin naiz independizatu, nire gurasoekin bizitzen ari naiz oraindik. Eta zuk zelan zaur? Ni lanean ari naiz, eta diru asko irabazten ari naiz. Eta duela pare bat urte erosi nuen lehen etxea. Bai, nola gehi duzu? Tailer batera apuntatu nintzen, eta orain kriston soldata daukat eta kurrikulum on bat daukat. Bai, eta zer tailer da hori? Gure tailerretan zure lehen lana nola lortu edo lehen etxea nola erosi azaltzen duten ikastaro zehatzak izan ditzakezue. Tailerrak 16 eta 30 urte bitarteko gazteei zuzenduta daude. Tailerrak doakoak dira. Ikasi emantzipatzen erraz, heldutasunari begira tailerren bidez.